has come and passed. The innocent can never last. Wake me up. Kaixo eta ongi etorriak ikusentzule guztioi, gaurko honetan Deriora etorri gara, Bizkaira etorri gara eta zertara, bertan Derion Aberekin inseminazio zentroa kokatzen da eta badakizue urtean bitan gutxienez, alaitz hortu ondokin oten gara, bera Aberekineko albaiteroa dugu eta gaur bera eta bere lankidekin, bizitatxo bat egingo dugu zentroan barna eta hola da ez alaitz hemen atzekaldean ikusten dugu. Aberekin inseminazio zentroren egoitza nagusia, baino ez da atzo gauean sortutako zentro bat, eta ezakit orain dela ja zenbat urte sortu zen, eta ze helburuekin sortu zen bere garaian? Aspaldi, ja Aberekin sorkuntza 1985 urtean dauka, eta zergaiti sortu zen, garai hortan ganaduzalea ja, hasia zen, izoztutako hasia erosten. Baina etortzen zen kanpotik, batez ere Estatu Batuetatik, eta oso garesti zen. Baina bai ikusten zen, hobekuntza genetikoa oso garrantzitsua zala. Zezen horre zeuden aukerak eta oso zehatz batekin eginda. Orduan hasi zian pixka presionatzen Eusko Jaurlaritzarekin berba egiten, eta zelan dependentzia hori moztu behar genuen. Guk ere gai izan behar ginela gure genetika eta genetika on bat lortzea ganaduzalentzako. Eta pixka hor ganaduzaleen borroka bat izan zen Eusko Jaurlaritzarekin, gero diputazioak ere gehitu ziren, eta horrela sortu zen Aberekin. Helburua hori izan ahalik eta genetika onena, merkeena eta errentagarriena gure ganaduzalentzako. Eta ez eukitzeko kanpoko dependentzia hori, lehen zeukatena. Eta sortu zenetik ona, 31 urte pasatu dire, eta orain bai da momentua, aspalditxotik asentatu zaretenak, referente bat zaretena mundu mailan, eta horretarako behar duzuena da, hazi ona izan eta hazi ona izateko zezen onak. Ezagite zezen aldetikan momentuan zenbatxo zezen dire Aberekinen? Gutxi gora bera guztira egongo dira 300 bat zezen. Egia da Aberekinen 2 zentro osatzen dituztela, bata txiki bat Torrelabegan kokatua dagoena eta hau. Baina Torrelabegan oso zezen gutxi daude, gehienak hemen daude. Baditugu arraza desberdinak, gero ikusiko dituzue, naiz eta gure arraza nagusiena eta batez ere hobekuntza genetikoa lantzen dugun arraza Holsteina edo Frisoia dan. Eta ez dakit, zezen asko, zezenak oso onak, baina nondik hasten zarete fitxaketak egiteko? Esango bagenu, zezena gaztea delikan, aretzea delikan, behar badaia begia botatzen duzue, eta hori nahi du Aberekin ere ekarri, bero bere hazia saltzeko. Nola egiten da prozesu hori dana? Frisoia arrazari dagokionean, gaur egun, ez dela orain dela urte asko, baina existitzen da genomika deitzen dana da ADN-ak analizatzen dituen proba bat. Eta orduan, guk mundu mailan edozein ikuilutik aukeratu aldugu ama bat eta aita bat, eta aukeratu zezena ona ekartzeko. Baina gaur egun genomikak ematen digu informazio gehiago. Orduan egiten duguna da genomika proba oso ona dekien zezenak erosi eta ekarri. Eta jatorria izan daiteke edozein tokitatik. Gero eta gehiago estatu mailan jaiotako zezenak ekartzen ari gara. Oso genetika ona dagoelako. Ze adine izaten alda gutxora bera, aretze zezen horrek ze adinekin ekartzen duzu bertara? Aukeraketa egiten da, ia jaiotzen diren momentotik. Jaiotzen da momentotik, hartu alzaile lagina eta genomika ezagutu. Baina itzauroten dugu pixka bat eta ona etortzen dira, gaztetsua direnean, 15-14 hilabeterekin hasiko dalako, beraien ekoizpenat hasiko dira salto egiten eta zia ematen. Lan handia egiten duzue eta hau dana, gero ikusiko du barrontek nola banatu duzuen, baina suposatzen dut jende asko beharko duela, bertan eskuba bota do lan egin, ez? Langileak ez dakit, hainbeste garen, 20 bat gara guztira, baina gehienak ikuiluko jendea da, badaude saltzaileak ere, banatzailea dauzela ikuilu hasia saltzen, gero albaitari batzu, gerentea eta ofizinako langileak ere bai. Azkenean zuen helburu hori da, baserritarren eskura alik eta hazi hoberena izatea eta alik eta prezio eramangarrienan. Horretarako, dela urte batzuk martxan patu zenuten tarifa finkoa, ez?
Eta ezakit, bueno, oain ja badutuzue datuak, ikusi duzu denbora pasatu dela, eta erantzun onari da izaten, ez, abeltzainen artean. Bai, tarifa finkoa ja urte batzu daramagu, badaude ja 28.000 behi tarifa finkoan, eta, bueno, Nafarroan adibidez 50 ganaduzale daude tarifan, eta bai, barruan dauzen ganaduzaleak oso kontentu daude, azkenan da erarik genetika honena, salneurririk merkeenan erabiltzeko era da, eta orduan nik uste proiektua esitoa izan dauela, eta aurrera badoala bai. Eta ezakit, urte guztietan zezen pilo bat pasatu dire aberekinetik, zezen bakoitza badakigu ezaugarri desberdina dituela, eta azkenean da segun zer nahi duzun, balako zezena duzu, baina ez dakit zuentzako izen batzuk esategatik zeintzuk izan dire pixko bat ospe gehien eman dizuenak, edo gehien saldu diren haziak. Bai, hombre, atzera banoa beti pentsabi duzue ia urtero edo 2 urtetik behin badagola hor zen izar bat, bai? Eta, bueno, azkenengo urteetan, noski duples, dekogu aipatzea, hori izan dalako mundu mailan, berekin ezagutarazi duen zezen bat. Baina honak bere garaikidea esan Emir, gero izan dugu Sudoku, eta, bueno, Behobia, Biarritz, gero orain dekogu Shopping, Dayton, eta gero gaztetxuak, gaztetxua datozen, atzetik datozen gaztetxuak oso fuerte datoz, eta gero eta ganaduzale gehiago animatzen dira ere zezen gazteak erabiltzera. Bai. Eta duples aipatu duzunez, duples beti presentu duzu ez, aberekingo sarrera honetan, ikusten dugu, bueno, orain gure artean ez dago, bizirik ez dago zezen hori, baina bai dago bere presentzia hor, gainaz, tamaina realean, ez? Bai, hori da, hau 30. urtearrena aberekinena izan zan iaz, eta pixka bat duples gogoratzeko, zelan bera hil egin zan, bain genuen estatu hau, eta da tamainan, duples benetan zeukan tamaina errealean. Egindakoa da, bai. Benetan harrigarria da, ondoan jarri ezkero, bueno, oso handiak ez garenak ere izugarria ematen du, baina bestelare oso handia da. Eta ezagit, ja pixka bat sartuko gara zuen instalakuntzetan, jendeak ikusentzuleak jakin dezan pixka bat zer ikusi behar dugu gaur aberekinen. Bale, bueno, berekinen berez ez da toki oso handia, ofizinak eta oso toki txikian daude, batez ere dekoguzena da ikuiluak, bale? Baina ikusiko duguna da lehenengo prozesua, lehenengo momentutik da estalketa bat, bale? Ikusiko dugu monta bat, hasia nola jasotzen dugun, gero hasi hori laborategian nola prozesantzen da, nola izosten dan, gero izostutako hasi guzti horiek non biltzen diren, horretarako daukagu biltegia, eta gero, batez ere aberekinenak daukana da zezenak eta ikuiluak, bale? Eta bertan ikusiko dituzue, zezenak nola maneiatzen diren eta guzti hori. Songi, denborari galdu gabe, desiotxu gaude ikusteko, sartuko gara barrura. Guazen! 7 years has gone so fast. Wake me up when September ends. Berekinen jarraitzen dugu eta gurekin Aitzol Urresti dugu. Bera askorentzat behar bada aurpegi ezaguna, Gipuzkoa eta Bizkaian hazi saltzailea, eta bueno, Aitzol, hazia izateko azkenean, ateri behar da. Eta zuek aberekinen espertoak zarete horretan, eta gu segidan ikusiko dugu nola egiten den, baina jakiteko pixo bat, zezen pilo bat ikusten ditugu eta ditzen ditugu gure inguruan, konkretuki, zenbatxo zezen dire aberekinen? Hantxe momentu enten egongo dira 260 zezen, arraza ezberdinetako zezena dauzkegu, haragitakoak eta esnetakoak, hola gehien bat diferentziatzeko. Eta gero, beraiei hasia, depende eta zelako demanda dagoen, batzuk gehiago eta batzuk gutxi bat ateratzen zaie. Baina, hazi ateratzen antolatu behar da ere, eta esaten aldugu, ia egunero ez, egiten duzuela hazi ateriz ezenen baten bateri? Ez, egunero ez daiten, azkenean astelenetik ostirale ateratzea hasia, eta gehienen bat astelen ateratzen zaio nahi, asti artean ez, da asti azkenean generalen, astelenero, zezen horri, berak kupo bat ine arte, o almazen bat ine arte, ateratzen zaie dosi batzu, dosi kantidade bat, eta gero dependetan zelako demanda da zezen horrena, gehiago gutxio. Baina normalean hazi atatzen zaio elikan, behin aten zaio zezen horreri ez, den egunean. Bai, zezen bat hartzen da, geizten da montara, sala montazara, eta jartzean maniki bat, beste zezen bat da, hemen behirik ez daukegu, eta beste zezen horri, ateat behar zaion zezen horri, 3 aldiz berotzen zaio, gainkaite jo beste maniki horri, eta gero azken niteana da, 4. saltuan, beste pajera artifizialakin, kolpi ematen sartu eta hasi atea. Eta beti ere, pixu bat kanpotik ikusita txokatzen du ez, nola zezenak
beraien artean lortzen duten traitzea edo zitatzera, eta hori da ezautu dutena beraiek, ez? Bai, azkenen txikitatik beraien artean egoten dira lotetan jarrita, zezenakin, lehen esan bezala behirik ez dago hemen, orduan azkenean berotu iteia beraien artean, eta ja kainkeite dute, batzuik gehiago kostatzen zaie, beste dituzuk gutxio, baina, azkenean montaite dute. Eta beti ere, hazi hori biltzeko, behar da tresneri berezi bat, eta kasu horretan, zuek ere aspalditxotik biltzen duzu ez, bagina artifiziala? Hori da, bai, gu beti bagina artifizialak ino gara, hori temperatura batean dago, lehen osan bezala, eta azken beko partian dagoen probeta txiki hori, batzuk kantiak gutxio emate dute, generalen txekor txiki gutxio emate dute, eta zezen handik gehiago. Eta horren arabera, hori gero laborategira pasatzen da, analiziak itea, haber ze kalidade auken o ez jakiteko, kalidade honeko badago o ez dan jakiteko, eta azken hori da guk egiten lana. Zezen guztiak ez dira berdinak, eta bakoitzari gehiago edo gutxiago gustatuko zaie salto hori egitea, ez ezakit azkenean ez zuek ere ezagutzen dituzu ez zezenak, ez eta badakizue bakoitza bere denbora behar duela, ez? Bai, hori generalen izatea, depende eta zenbat montatzeun hastian o zenbat denbora daman montatzen, gero arrasan arabera, bai, hor araitako batzuk gotea oso torpe diena zezenak berez, azkenen pisu gehiago eta hori gehiago gustatzen zaie, beste azkenen hola pintua o frisoi errazako zezenei baino. Eta eguraldiak edo temperatura negua edo udan da aldaketa bada ere? Bai, hor faktore asko sartzen dira, azkenen udaran da igual bezkate estresa o beruan gatiko jane gutxio egite du, edan gehiago, igual pizkate kantia igual jetxi leike, baina bai, hori pertsona bezala azkenean. Bero handikin da lan egitea, gehiago kostatzen da. Itzol, hemen ikusten dugu bagina artifizial bat, ez? Azkenean ez ezenari hazi hartzeko behar da tresneria bat, eta zuen kasuan hau da, ez? Bai, guk erabiltzen dugu, erderaz esan da, bagina artifizial bat da, hau temperatura batean dago, berua dago, beti ere gustorago itieko, ejakulazioa, eta hemen azkenean hazi etorrikoan lekua hau da, probeta bat da, eta gero hau azkenean hau betetzean nian, golpia ematen dunean, hau jutea gero laborategira, analizadak itieko. Eta azkenean zezenak jartzen dira, ez? Azkenean beraiek ez dute bagina real bat ezagutu zein denez, egitazko bat eta beraientzat hau da. Bai, beraiek hemen aberekinen erabiltzeana behirik ez dago, orduan beraiek txikitatik hasten diena da bagina artifizialakin hasi jateatzeko. Beraiek naturala ez daki zer dan, dana artifizialakin. Alaitz, ikusi dugu zezenaren hazia ja prest dago, baina laborategira iritsi aurretik bere prozesu edo bere ibilbidea emar du, ez? Bai, pentsa biozue estalketa egiten den tokia eta ikuioak eta sonalde zikina deitzen dugu, bai? Eta pasatu behar da laborategira dela sonalde garbia. Eta horretarako bidea hau da, bagina gela edo deitzen diogu, hemen daude baginak, hemen garbitu egiten dira, eta hor ikusten duzuen ate horretatik pasatuko dute azidosia laborategira. Izena gartzen da, zezen bakoitzaren izena identifikatu egiten da, eta gero laborategiko iratzek jasoko da. Oraingoan iratxerekin jarraitzen dugu, bera biologa dugu eta badakizue azkenean haziarekin ere laborategiko lana unitz egin barra da, eta hori da zure lana, ez? Bai, begiratu behar dugu lehen, hori monta egin eta gero, lortzen dugu hazia, eta begiratu behar dugu ia zenbat espermatozoide dauden hemen bizirik, gordetzeko edo ez, gero izosteko eta hori. Eta horretarako, hori hartzen dugu honekin, pintzen dugu hemen, eta mikroskopioan begiratzen dugu ia zen nola, ze kalitatea daukan hazi honek.
ba hori, ia zenbat dauden bizirik eta hori gordetzeko edo botatzeko. Bai, eta pantailan ikusten duguna da, azkenean zuk hor uzten duzune hasiko zati bat, Hori da. eta hor ikusten da, ze populazioa den, da ze mugimentua duten. Nola mugitzen diren eta hori. Orduan hemen ikusten dira, ia nola mugitzen diren eta zenbat dauden bizirik eta hori. Eta bueno, justu hau, nahiko ona da, eta bueno, orain begiratu behar dugu, ia ze konzentrazioa dauden hemen, eta gero zenbat dosiak lortu aldugun hemendik. Hori da, azkenean, hazia ateratzea, hazia beti hazia badago, baina ikusi behar da gero azkenean hazi hori da erreproduziorako erabiltzeko, eta hortarako espermatozoide indartxoa behar ditu. Hori, zenbat dauden bizirik eta zenbat ez, adibidez, ipiniko dugu hau, ikusten baduzu desberdintasuna, ez da, hemen, iaia, mendik ikusten da, iaia, espermatozoideak daude, baina ez dira mugitzen, hau da, ez daude bizirik, orduan, hau, honek ez du ezertarako balio. Ongi da, orduan hor ja fase bat hor duzue, behin ikusita, aurrera jarraitzen aldela hazi horrekin, pasatuko ginen alde hontara, ez? Bai, begiratu behar dugu, ia hori, ze konzentrazioa daukan, gero, hori, pajuelak sortzeko edo hori dosiak sortzeko. Hemen orduan hazia ekarri dugu, eta zuek nahi duzue hazi horretan, salto horretan, jakin alik eta datu gehien, ez? Bai, hori da, behin kalitatea ikusita, ondo dagoen, merezi duen gordetzea, orduan egiten duguna da, makina horrekin, ia zenbat espermatozoideak dauden hor, eta orduan hori sartzen dugu hemen, pintzen dugu hemen, eta hemen, hori, makina honekin, jakingo dugu ia zenbat espermatozoideak dauden hazian, eta zenbat dosiak lortu ahal dugun hazi horretatik. Kasu honetan, zezena presentzen, ez? Bai, presentzen, eta kasu honetan, konzentrazioa nahiko altua zen, 1.700 inguru milioi espermatozoideak mililitro bakoitzean dagoen, kasu honetan, eta honekin 300 eta piko dosiak lortuko dugu. Dosiak dira hori pajuelak edo hori, horrela deitzen dira, pajuelak eta hori dira dosiak. Hori ikusiko dugu orain, azkenean abeltzainak jakiteko baserritarrak, salto horretatik, berak erosten duen pajuela bat ero dosi bat erosten baldin badu, 300 pasatxo ateratzen dira, osea, datu garrantzitsua ez ezen ona, ez? Bai, kasu honetan bai, eta hori normalean, hori, segun ze arraza edo hori, eta bai, batzuetan, segun eguraldia, batzuetan edo hori, edo urtaroan, ze urtaroan gauden edo hori, desberdina izaten da normalean. Salto horretatik, esan dugu 300 eta piko dosi ateratzen direla, baina dosi horiek azkenean komertzializatu behar dire edo enbase konkretu batzuetan sartu behar dire, ez? Eta hau izango zen, kasu hori, ez? Bai, hori da, hauek dira, deitzen dira pajuelak, nolabait, hori, dira pajuelak, orduan identifikatu behar dugu, hori, zezenaren izenarekin, eta data, eta data. Orduan horretarako sartzen dugu hemen, gero imprimatzen dira, eta hemen dago identifikatuta, eta dago hemen izena, adibidez kasu honetan present, eta data. Data normalean izaten da 16, eda 2016 urtean, eta gero gaude 295 egunean. Orduan hori jartzen da, eta gero hemen sartzen da hasia. Eta abeltzaineri etortzen zaion hazia formato horretan da. Bai, da holan, baina izostuta. Orain hemen ez dago ezer sartuta, gero sartzen da hazia, eta gero ja izosten da, eta ja dago izostuta. Abeltzain batek esango du, niri iristen zait berde fosforitoa, kolore desberdinak badirela ere, ez? Zertaz kolore desberdinak,
edo tamainak ere pajuela batzuk badire ere pixka bat handiagoak, ez? Bai, hauek dira mini, bueno, deitzen dira minik, dira txikiagoak, 0,25 mililitro sartuta, eta hauek dira maxik, eta daude sartuta 0,5 mililitroak hemen sartzen dira. Eta, bueno, kolore desberdinak daude, eta hori normalean da, segun ze arraza den zezena. Tamainak aipatuzu direla desberdinak, baina azkenan barruko hazia da berdina, ez? Azkenan haziak... Bai, da bakarrik desberdintasuna da kantitatea. Hemen gehiago sartzen da eta hemen gutxiago. Baina hazia da hazia. Joritz, Rosas du gurekin. Bueno, Joritz, ikusten da berekinen hazia unitz ateratzen duzuela, mundu osoan zehar zabaltzen duzue, baina azkenean hazi hori almazenatu behar da. Eta almazenatzeko, hauxe da zuen biltegia, ez? Da gure biltegia, hemen ditugu iaia 3 milioi hazi, gordeta. Eta hemen ikusten duzue tanke guztiak, non biltzen ditugun berekin egiten duen hazi guztiak. Bueno, eta gaineaz ez da gorde bakarrekan baizik, gorde behar den baldintzatat, hazi hori gero erabilgarri izateko, ez? Bai, gordetzen dugu nitrogeno likidoan, eta nitrogeno dago egon da 96 gradu zero azpitik. Eta gomordiago hazi guztiak hor nitrogeno barruan sartuta. Eta ez dakit, baldintza horietan hazi batek zei iraupen izan dezake, gero ere fertilade bat izateko? Hemen daukagu gordeta, 1980 urtetik, hazia dode hemen, así que... Eta erabil daitezke horiek primera. Hori, bueno, orduan hemen beti ere hazia iristen da pajuelatan, ez? Bai. Eta, pajuelak azkenean pajuela pilo bat ateratzen dire salto batetik ikusi dugu, lehengo presentzezenaren kasuan 300 da asko. Orduan, pajuela pila bat direz, baina gero zenbatu barra dituzu edo saltzeko orduan ere ze sistema duzue? Makina honek egiten duena haziak zenbatu egiten ditugu. Zagono hauetan sartzen dira. Makinak egiten duena haziak zenbatu eta sartu. Eta 75 zenbatzen dituenean, beste bat pasatzen da, eta jarretzen du zenbatzen. Osea, 75 pajuelako hexagonoak egiten ditu. Bezero bakoitza bere araba jartzen ditu, zenbat nahi dituen, hexagonoan edo granel esaten dugu moduan guk. Lan asko horrezten du, ez? Izango balitz persona bat, hau dana zenbatzen? Esku zenbatzea 1000 pajuela, ezin izango ditzateke eskuekin. Eta, bestela, deus berezitasun gehiago ez du, ez? Azkenean untzi guztiak temperatura horretan mantendu behar dire, eta ez da aski hemen mantendu, gero iritsi behar du bere lekura, bidean ere mantendu behar dira baldintza horiek. Bai, hori egia da, mantendu behar dira baldintza guztiak, hemendik, inseminatu arte ez, behia. Bueno, eta hemen ikusten dugu horko ontzioien antzekoa, baina txikiagoan, ez? Azkenean bialtzeko prest. Bai, kanpora bialduko ditugu hauek, hemen Turkiara, Mexikora, Frantzia, Peru, Brasil, Argentina. Osea, prest duzu edana kanpora bialtzeko, bakoitza bere ontzian, eta ezakit, pedido hauek egunero ateratzen diren, bialtzen dituzue? Hauek internazionalak egunez dira bidaltzen, baina badak ja prest bidaltzeko, eta estatu espainiarrean bai egunero bidaltzen ditugu. Ikusten dugu goikin ere badula prezinto bat, zenbaki batekin da izenarekin? Bai, pedido bakoitzak eramaten du bere prezintoa eta tankearen zenbakia esango genuke, eta horra identifikatzen dute aduanan edo aeroportuan. Eta bidean ez dela ireki ziurtatzen dute prezinto horrekin, ez? Horrela da, bai.
Enbase horretan hotza bada, ziurtatzen duzu iritsiko dela baldintza honetan, ez? Bai, hasi guztiak hemen daude nitrogeno barruan sartuta, ikusten duen bezala. Nitrogenoak eta hemen makinak zenbatutakoa dira hauek, eta ja prest daude bakenera bidaltzeko. Enboltori hau, ontzi hau, beraiek geratzen dire edo bueltatzen dizueri bueltan? Ez, hauek bezeroena dira. Baina badaukagu hemen saltzen ditugunak eta ja beraiek geratzen dira bedintzat. Oso ongi, segi zure lanean, lan asko baduzu, hor zenbatzen makina jarraitzen du eta mila esker. Bai, zuei. On the first part of the journey, I was looking at all the life. Bueno, Itzole, ikusi dugu hazia zezenatik aterita, pixka bat laborategian da ze prozesu egiten duen, eta azken finean ja salmentara ateri arte, komertzializatu arte, baina bueno, hori da momentu batean egiten den lan bat, baina zezenak biziri daude, bere eguneroko bizia jarraitu behar da, eta zuek hortaz arduratzen zarete pixka bat, ez? Zezen horiek ongi mantentziaz, ez? Bai, guk hasiera batean hori importanteena da, zezenak ondo jatea, elikatuta ondo egotea, eta azpik eta, bueno, beran etzan lekuk eta garbi egotea, ez da. Guk egunero eguna da, azpila eta garbitzen dugu, zezenai, atzeko partean bere loite dute eta aurrean jana dauke, orduan azpitik aurrea botatzeko kaka eta simaurra dana garbitu, eta gero jana ematen zaie egunen behin pentsue, 4 kilo bakoitzei, zezen bakoitzei, eta gero lastue nahi duena jateu. Eta hori zezen handitan esango dugu, gero txekor txikitan dauke beste belar forraje espezial bat, proteina gehiokin da hori, beran desarrolloak eta hobeak izateko, eta azkenen hori da beran elikadura, lastua, belarra eta pentsua, ez dauke besteik. Azkenan zezen asko dituzue hemen, eta zezen guzti hau edanak arraza desberdin denetari baduzu, ez? Bai, hemen gehien bat daukeguna da pintua o frisoia, o holsteina esaten zaien arraza, hori da gehien daukeguna, gehien bat mejora genetikan erabiltzen den arraza bat dalako, eta gero dauzkegu asko aragitako bai, baina hoik gutxio erabiltzen dira, porque generalen baserritar asko dauke zezena etxean, eta monta naturala erabiltzen dute, hasia erabili beharrean. Eta dauzkegu, selkatuta errazangatik, eta hemen beran dauzkeguna, azkenean 10 pabioi dauzkegu, eta hemen beran dauzkeguna, montatik hurbilen darenak, hasi gehien ematutenak, momentu enten produzitzen dagoena bintzat, hemen beko partian dauzkegu. Gero ere, zezenak osasuntxu egon barra dire, ez da talde hortatik eritasunak eta nahiko kontrolatuak izaten dituzue edo? Bai, azkenean egunero, hemen egotea beteria bat daukegu, eta elikadurakin bera arduratzen den lankidea, azkenean ikuste zu goizian, o pentsue jaten etorri dan, o estan etorri, o errena bauke, ospadauke, azkenean hori oso importantea da, porque zezenak izori baldin badago, hasien kalidadea eta bere osasuna azkenean txarra da. Orduan, importantea da, zezenak ondo gotia. Orduan, orokorki zezenak beraien egoitzetan daude, baina baduzue, egoitza beresi bat, ez? Denek abeltzen guztiek ezautzen dute duples zezena, zoritxarrez zila dago, baina bere azipilo bat oraindik baduzu ere, baina bera entzatera intzen duten egoitza berezi bat, ez? Bai, justo hemen gure atzekaldien daukegu, txaleta esaten dugu, aire akondizionauakin eta jarritako ikuio berezi bat, eta hor sartzen genioen, daudaran da, aizia jartzen genioen, aize freskoa, bere gustora goteko eta zikalidadea mejoratzeko azkenean. Baina, hori zen pixka bat ikusteko emaitzak hala ziren, ez? Zenuten duda pixka bat, igual egoitza normalean, bere biziraupena gutxituko zela, eta nahi zenuten aldik eta etekin gehiago ateri zezen horreri, ez? Bai, leheno komentatu bezala, udaran da beti beruakin, bai esnebia bezala eta zezena bezala, igual kalidade pizkat jetxitea, eta orduan, guk pentsago genuen, olako ikuio espezial bat egin da, berezi bat egin da, bere kalidadea beti mantenduko zala, eta kantidadea, bai. Guretzako importantea zen, olako zezen bat aukitzea, eta ondo zaintzea, logikamente ondo zaintzea. Txale txiki hori, segidan amortizatzen da, ez? Horrelako aziona izan da, eta salmenta handia izan da, amortizatzen da. Bai, olako zezenakin bai, laizter. Ongi, ikusten dugu ongi zaintzen dituzuela zezenak, eta horretaz ere konten dira abeltzainak, azkenen dena prozesu itxi bada, ez? Azkenen beraiek aziona izateko zuek zezenak ongi zaindu behar dituzue, eta honen gara, ongi segi. Bale, eskerrik asko, berdin. The first thing I met was a fly with a buzz and the sky with no clouds. The heat was hot and the ground was dry, but the air was full
desert, you can't remember your name. Bueno, laitz hemen ikusten dugu present zezena, azkenean zezen guztiak baituzu ez beraien txolan jarriak, eta gero beti ere bai garbi ikusten da kartela, ez? Zezen bakoitzaren kartela informazio askorekin, ez? Ze informazio agertzen da bertan? Vale, bai, kartel bakoitzean garrantzitsua da, bueno, bere izena, kasu honetan present, hau da lehen estalketa egin dagoen zezena, eta bueno, hemen azaltzen da, dana, arraza, jatorria, izen osoa, baita bere aita zein da, ama, familia guztia, eta adibidez kasu honetan present, Holandatik ekarri genuen zezena da, txikitatik etorri izan ona, eta bueno, berezitasuna lan izeneren kontuan, aberekin egiten dagoen gauza bada, saiatzen da ganaduzalea laguntzeko pizka genealogiaren kontuetan, saiatzen gara zezen guztiak, lehenengo izkia letra hasi daiten aita modukoak, kasu honetan, planet da presenten aita, horregaitik planet, gauza bera gertatzen zaio porturi, plaktoni, pikatzuni, guzti hauek planeten semeak direlako. Eta horrela, bueno, jende guztiak kontrolatzen zuen garbi, bere descendentzia zein den, eta dozein gu bezala kanpotik etortzen delikan, arrautu du Pikachu edo badakigu nun dagoen beste zezen hori. Zezenen jatorria ikusi dugu, bueno, presenta adibidez Holandatik ekarria duzuela, baina, bueno, dozein baztertek ekarri izan daiteke, ez? Eta baita ere badie bertakoak ere. Bai, zezenen jatorria guztiz desberdina da. Guk aukeratzen duguna da zezenaren proba, kasu honetan proba genomikoa nolakoa dan, eta horren arabera aukeratuko dugu, berdin zaigu jatorria zein dan. Eta bai, Holandatik baditugu hainbat, baina beste herrialde batetatik bai. Eta bai, bertan ere Euskal Herrian jaiotako animalia baditugu, oso zezen honak, bihurduinak, Biarritz, Behobia, hainbat izan ditugu. Kasu honetan, Biarritzen kasuan, Araban jaiotako zezena da, ama ere Arabakoa da, Etzalde Ikuilukoa. Eta holako beste hainbat adibide ere baditugu, Katalunian jaiotakoak ere baditugu, eta bai, badaude toki desberdinetakoa. Bueno, hemen gaude pixko bat erdian, ez? Ikuilu guztien erdian, baina zueko aski ongi banatu dituzu, ez? Bai, bueno, pixkat ikuio daude banandua, bi sarrera daude, hor dago bat, hor dago kuarentenako ikuilua, bale? Eta hor daude bereiztuak animaliak eta beste osasun egoera batean daude. Orduan hor analiziak egiten direnean eta dana libre dauzela argi dagonean, jaisten dira lehenengo eta behin txikia direnean onatzera, lotetan egoten dira zezenak, eta gero handitzen doazen heinean ja banandu egiten dira. Ja, azkenean bukatzen dute, boxetan lehen ikusi dugu moduan banaka. Bueno, ja poliki bukaera ematen ari gara, berekineko bizitatxo interesgarri oneri, eta bueno, ikusentzulea bintza badakiten ez da berekin Bizkaian egon, zuek Euskal Herri osotik noski biltzen zaretela, hazia saltzen, eta gaineaz, gu zorte izaten dugu, eta Xaloa telebistarekin urtean bitan egoten gara zurekin, eta hurrengo izanen daia urte bukararako, ez? Orduan atatzen baitituzue zezenen emaitzak? Bai, Konafek ataratzen ditu, estatu mailako elkarteak ataratzen ditu urtean bitan proban, eta bata izaten da hori azaroa inguru eta bestea ekaina bukaeran edo. Eta orduan azaroan horren izango ditugu berriro proba berriak. Proba berriak ataratzen direnean zan nahi dau, lehendik alabak izan dituzten zezenak, alaba gehiago izango dituztela, eta orduan beraien froga izango da fidagarriagoa. Eta gian besteren bat, oraindik alabarik ez zeukatenak, edo alabaren datuak ez genituenak izango dituztela. Eta hemen ditugu adibidez, zezen gazte xamarra direnak, ja pixka bat, emaitza poliki etorreko direnak, ez? Bai, hori da, beti hitz egiten dugu zezen probatuetaz, ja fidagarritasuna badekiena, ja ezaguna direna Biarritz, Behobia eta guzti hau eta present bera, baina, hemen ditugu etorkizunean olako zezenak izango direnak, ez? Oraindik gaztea dira, ezagutzen duguna beraietaz da genealogia oso ona dekiena, oda ama eta aita ona dekiela, eta baita ere beraien proba genomikoa, bere ADN-ak esaten duela oso zezon onak izango direla, beraien alabak oso esnetsuak eta oso osasuntzuak izango direla, baina hori ikusteke dekogu. Baina hauek izango dira, hemendik urte batzutara, denbora eta pazientzia bidugu, urrengo Behobia, edo Biarritz, edo lako zezenak, bai.
Oso ongi, bueno, hemendikan besterik zaigu geratzen, eskerrak ematea, berekin familia edo taldea osatzen duzuen lankide guztieri, zuen harreragatik, eta espero dugu, hemendikan aurrera, berekin orain arte bezala jarraitzea lanean, abeltzainak aski kontent jarraitzen dute zuekin, eta hori betikoa, lana ongiten duzuelakoz izanen da, eta esan dakoa, mila esker, da beste bat arte. Bale, mila esker zuei, eta badakizue, ateak irakia da, zuentzako, ganadu isolendatzako, hau guzti ona da, eta etortzea deko zuen, nahi duzuenetan.